herri bakoitzean herrieko eragile nagusiekin topaketa batzuk antolatuko ditugu, eta topaketa horietan ere gauza berdina, gauza bera eskatu nahi dugu. Ideiak, proposamenak jaso, eta gainera gure hitza betetzeko asmoa eta ideia garbia adierazten diegu. Guk hitza bete nahi dugu, guk aintzat hartu nahi dugu ideia eta proposamen guzti horiek, eta beraiei kontu emango diegu zer onartzen dugun eta zer ez. Zer eta zergatik onartzen dugun eta zergatik ez dugun onartzen beraiei proposatutakoa. Eta ideia eta proposamen guzti horiek nahi ditugu gainera txertatu, esan bezala, gure aurrekontu proiektuan.